Nere ibilbidea esango nuke autosuperazio etengabe bateko ibilbidea dela. Etengabe nere mugak gainditzea izan da. Nik hola sentitu dut eta jarraitzen dut hola sentitzen. Etengabe nere mugak gainditzea. Ez dio nere buruari mugari jartzen, ausartzen naiz gauza berriak egiten, inoiz egin ez ditudanak. Eta horrere, nere ikaste prozesu etengabean jarraitzen dut. Oraindik, eta orain badago mugarik, gainditu beharreko mugarik, badu Jon Maiak? Bai, nik uste sortzaile batentzat oso ona dela pentsatzea ez dakiela dena, ez da. Eta sortzaile batentzat ezinbesteko baldintza da etengabe ikasketa prozesu batean dagoela pentsatzea. Eta ez baita bukatzen inoiz, ikastea bizitzan, ez da? Ez bakarri sortzaile batentzat. Bizitzan denborak erakusten dizkizu gauza asko. Orain dela 10 urte pentsatzen zenuen zerbait eta kritikatzen zenuena igual gero zuk egin dezu. Eta horri ikasi egiten dezu, ba. Ez da, nik kritikatzen nuen hori, eta gero nik egin dut. Hori gertatu zaizu? Bai, hori bizitzan gauza askotan. Bai. Estereotipoekin, esate batera aurre iritziekin, maitasun harremanetan, adibidez, edo itxuragatik juzgatzen dugunean norbait, edo jatorriagatik juzgatzen dugunean norbait, ez da? Hor asko funtzionatzen dugu, eta konturatzen zera jendeak asko funtzionatzen duela, estereotipoekin, klitxeekin, aurre iritziekin, eta simplifikazio askorekin, ez da? Eta ez, gero bizitzazu jartzen zaitu egoera horietan, eta gauza horiek erori egiten dira, eta etengabe ikasten zoaz. Baina jarrera uki behar dezu ikasteko, ze bestela, pentsatzen badezu ja kristonak zehala, eta dana ondo ateratzen zaizula, eta dana dakizula, ez dezu ikasiko inoiz. Irudi hauek garrantzitsuak dira. Lehen aipatu duzu, zerbait aipatu duzu, eta horrekin lotu nahi dut. Ikus ditzagun irudiak. Ama Extremadura, aita Zamoratik, abuela eta abuelo, haien aurretik. Herri hontan Bertso hau goratzen dituzu, ez da? Bai. Asko hitz egin zan. Zuretzat gainera nik uste dut zure bizitzan izan da mugarri bat. Bai. Edo nolabait esateko ordura arte izandako jarrera bat aldatu egin zen zure barnean baita ere. Bai, finala preparatzen hartu nuen kontzientzia nire familia migrante bat zela. Ordura arte ez nuen ikusi inoiz emigrante bezala. Bai erdaldun, baina ez nuen inoiz pentsatu ze historia egon ote zen, beraiek bere lurra eta maite zuten guztia utzi behar izateko, ez da? Eta konturatu, ulertu behar izan duen nire aurrekoak zer izan diren nire burua onartzeko. Uste hori askotan gertatzen dela bizitzan, eta pentsatu nuen finala zela bizitzak ematen zidan aukerarik ederrena nire familiari bertsoa botatzeko.